Kaixo, hemen gaz, Gaizenterreko Inota Paula Sakin. Kaixo. Inotekin Kutxabanken inguruan berbaiko dugu. Kutxabanken inguruan sekulako eztabaida sortu da azken aldian, eta bankiugintzakin zerikusirik ez duten pertsona asko ari dira horren gainean hitz egiten, ezta? Gizartean horren beste sektor eta jarduera ezberdinetan eragina apliko dagoelako izango da, ezta? Zein da eragina? Bai, printzipioz ez gara hitz egiten ari soilik sistema finantzieroaz. Sistema finantzieroak garrantzi handia dauka eta traslatu egiten da sistema finantzieroaren egitura bera, traslatu egiten da gero gizarte ezaugarri batzuetara, ezta? Orduan, esaten dugunean gizartea erabatekoa dela, neurri baten aktibitate ekonomikoa erabatekoa delako da. Eta aktibitate ekonomikoa baita ere, era horretakoa da baita ere, berau soportatzen duen egitura finantzieroa, era jakin batekoa delako, ez? Gurean, egitura finantziero hori batipat Euskal Autonomia Erkidegoan Kutxabankek gidatzen du. Edo, oinarrien Kutxabank dago, merkatuaren uneko 50 eta uneko 60 inguru da Kutxabankena, ez da? Beraz, ez gara bakarrekan hitz egiten ari sistema finantzieroaz, baizik eta gizarte ereduaz hitz egiten ari dira. Zentzu honetan, Kutxabankek baditu ezaugarri batzuk, gaur egun banku izanagatik ere kutxa baten aditunak, eta nolabaiteko kontrol publiko bat badauka ezaugarrien artean. Kontrolatu gabeko banku sistemak, dakarrena da, banku sistema horrek kontrolatzen duela gizartearen beste hainbat alderdi. Alderdi sozialak eta alderdi politikoak, erabideak eta nola, diru laguntzen bidez, finantziazioaren bidez, kredituen bidez, eta horrelako aktibitateen bidez, ezta? Deskribatu duzun egoera honen aurrean, zein finantza eredu daude gure inguruan? Bai, batipat momentu honetan bi finantza ereduren arteko talka dago, ezta? Badago eredu anglosajoia edo deitu izan dena, eta bestetikan badago Europa zentraleko eredu edo. Eredu anglosajoiak berez aktibitate ekonomikoa bere kasa justifikatzen du. Bere aktibitate guztia jarduera ekonomikoa eta etekin ekonomikoen arabera justifikatzen du, espekulatiboa da, eta ekonomia realetik despegatua dago. Bestea, Europa zentralekoa batipat kreditu kooperatibetan eta kutxetan oinarritutakoa, nolabait erdibideko edo bitartekoa da aurrezkia eta jarduera ekonomikoaren aurrean. Apustu egiten du ekonomia realaren alde, eta ikustea besterik ez dago hemen gertatzen ari denaren kontrara ze ondo ari diren zaintzen sistema finantziero hori, ekonomia realari pegatu dagoena, kreditu kooperatibetan oinarrituta dagoena edo aurrezki kutxetan oinarrituta dagoena, beraien ekonomia errealarekiko kezka adierazten duten herrietan. Alemanian eta Frantzian esate baterako merkatu kuota oso handia daukate, 60%aren bueltan bi forma juridikoen arabera, eta printzipioz badirudi baita ere gure kasuan interesgarriena edo formarik interesgarriena momentu honetan pasatzen ari denaren kontrara, gehiago edo anglosajoira edo joaten ari garen arren bestea da, aurrezki kutxetan eta kreditu kooperatibetan.